Arratsaldeon. Aurten 10 urte betetzen ditu DIPC bezala ezautzen dugun horrek, Donostia International Physics Center deituak. Donostian dugun bitxi eder horrek 10 urte betetzen ditu, eta hori dela eta ekimen bat bultzatu du, Passion for Knowledge izenekoa, ezagutzarekiko grina, ezagutzeko grina, esango genuke. Irailaren 11 izango da eta munduko zientzilari ospetsu ugari bilduko da Donostian, hausnarketarako, ezagutzeko grina hori erakusteko. Baina hori irailaren 11 izango da eta bitartean DIPC eta kutxaren artean giroa berotu nahi izan dugu eta hortarako kutxa ikasgaiak izeneko hitzaldi sorta bat prestatu dugu. Hitzaldi sorta horrek hasiera bikaina izan zuen, joan den astean kursalean Pedro Miguel Etxenikek eman zuen hitzaldiarekin, hitzaldi distiratxoa eta hitzaldi benetan hunkigarria. Eta ez da broma, ez da marka makala, 600 lagun biltzea hitzaldi bat, zientziari buruzko hitzaldi bat entzuteko. Gaur jarraipena izango dugu Jose Maria Pitarken hitzaldi honekin, Txema Pitarke bezala ezautzen dugu, batzuk hurbilenekoek Lord Pitarke ere esaten diote. Britania hundian hartutako nunbait Lord estilo hori dela eta. Txema Pitarke gauza asko da, baina nik uste dut nagusiki eta Donostiari eta Gipuzkoari dagokionez Nanuguneko zuzendari da gaur egun. Zuzendari eta gainera esamarko nuke egilea ere bai, gauzatzailea ere bai, ze berari egokitu zitzaion eraikinaren lanak bukatzea, ekipamentua bultzatzea, tokatu zitzaion lantaldea hautatzea, eta hori guztia itentzun bitartean, oraindik hastia izan zuen, hainbat artikulu idatzi, eta artikulu horietako batzuk bentsat argitaratuak izan ziren, eta hautatuak eta argitaratuak izan ziren Nature izeneko aldizkari ospetsuan. Ez da lan makala, eta hori lortzeko behar dira, bere hurbileko pertsona batek esan zuen bezala, orain baino lehen, behar dira 4 osagai. Bata da borondate irmoa, erabakimena. Beste da dedikazio erabatekoa, lanik gabe ez dago emaitzarik. Horretaz gain behar da inteligentzia dizdiratsua ere bai. Eta azkenik sormen bikaina. 4 horiek baditu, Txema Pitarkek. Baina horren azpian lan asko dago, oinarrian lana dago. Txema Pitarke zientzia fisikoetan doktore da, Euskal Herriko Unibertsitatean egin zuen doktoretza, sari berezia lortu zuen, ordurako bazebilen Pedro Miguel Etxenik gidari izan zuen, bazebilen Pedro Miguel Etxenikeren arrasto honean, hori ere, inteligentzia dizdiratsuaren ondorio izango da. Egonaldia intzuen ondoren estatu batuetan, Oak Ridge laborategian, Rufus Richirekin, Euskal Herriko Unibertsitatera itzuli zen, da hori bateratu zuen estatu batuetan, da Britania hundian beste hainbat unibertsitateko irakasle jardunarekin, eta 2000-tik aurrera Euskal Herriko Unibertsitatean katedra dugu materia kondensatuaren fizikan. Ikerlari oparoa da, bereziki nanoegitura eta nanofotonikan. 2005-tik aurrera bai fellow da Cambridge Unibertsitateko Churchill Collegeen, eta bukle etxiaz 2006-tik aurrera nanoguneko zuzendaria. Nik bereziki estimatu nahi diot Txema Pitarkeri euskaldun aktiboa izatea. Badakigu euskararen egoerak badituela bere ajeak, baina gaurko hitzaldi hau da hizkuntza baten garapen eder baten adierazle. Beraz, kutxarentzat luxua da, eta niretzat pertsonalki plazera handia, gaur zuei aurkeztea Txema Pitarke, bere gaia handienetik txikienera, kuasarra, kuarka eta nanoeskala. Txema, zurea da hitza. Bueno, hitzaldi honetan, Mikelek aurreratu duenez, handienetik txikienera, bidaia egingo dugu handienetik txikienera,
Urrutien kokatuak dauden objektuak, kuasarrak, ikusiko ditugu lehenengo, ondoren materia osatzen duten partikula oinarrizkoenak, azertuko ditugu, kuarkak, nanoeskala non kokatzen den, ikusiko dugu, eta neurri handi batean, nanozientzia eta nanoteknologia zertan oinarritzen diren, zertan dautzan azalduko dizuet. Handiena, txikiena, badirudia oso txikia dela, baina ez da kuarka baino txikiagoa, erdian dago, eta gero pizka bat nanozientzia eta nanoteknologiak buruz. Orduan, handienarekin hasiko gara, unibertsoarekin. Unibertsoaren leherketa handia, Big Bang derizon hori, duela 13,7 mila milioi urte gauzatu zen. Eta ordutik hona, unibertsoa etengabe zabaltzen ari da. Orain, unibertsoa nola zabaltzen ari den ulertzeko, sare hau irudikatuko dugu. Karratu bakoitza, espazioaren zati bat da. Eta puntuak, galaxiak. Espazioan kokatuak daudenak. Orain, gure unibertsoan gertatzen ari dena, gure unibertsoan, hause gertatzen ari da, espazioa bera ari da zabaltzen galaxien artean. Espazioa bera ari da zabaltzen galaxien artean, goma elastikoa bailitzan. Beraz, aldine jakin batean, itxura hau hartzen duen unibertsoak, beste aldine batean, itxura hau hartuko du. Unibertsoan gertatzen ari dena, ez da espazioko leherketa, espazioaren leherketa baino. Ez da espazioan gauzatzen den leherketa, espazioa bera da lehertzen ari dena. Espazioa bera lehertzen da. Horrela, edozein galaxia hartuta, dena urrutiratzen da. Etengabe, galaxia horrekiko, guzti hauek, honekiko urrutiratzen dira, hauek, honekiko urrutiratzen dira. Unibertsoaren erdigunerik ez dago. Eta, urrutiago dauden galaxiak, azkarrago urrutiratzen dira. Puntu honekiko, galaxia honek, demagun metro batera dagoela, unitate batera, demagun metro batera dagoela. Orduan, puntu honekiko metro batera dagoen galaxia honek, segundu batean metro bat egiten badu, hemen ikusten duguna, metro bat eta beste bat. Orduan, distantzia bikoitzera dagoen galaxia honek, segundo horretan, 2 metrora dagoen galaxia honek, segundo horretan egiten duen distantzia 2 metrokoa da. 2 metro egiten ditu. Beraz, distantzia bikoitza, segundu batean distantzia bikoitza egiten du, abiadura bikoitza. Hau da, distantzia bikoitza, abiadura bikoitza. Eta beraz, izarrek eta galaxi gure gandik urrutiratzean duten abiadura neur dezakegu, hau egin dezakegu radarrek egite duten bezala. Radarrek errepiderako ibilgailuen abiadurak neurtzen dituzte Doppler efektuaren bidez, naiz sartuko orain hori azaltzera, baina era berean neurtzen ditugu galaxiek gurekiko duten urrutiratze abiadura hori, eta horrela, jakin dezakegu, galaxien gandiko distantzia zein den. Orain, galaxiak ikusteko argia erabiltzen dugu. Eta argiak denbora behar du bidaiatzeko. Segundo bat behar du ilargitik ona heltzeko. Eta eguzkitik ona heltzeko 8 minutu. Orduan, guk soilik ikusten dezakegu, argiak unibertsoaren hasieratik ona bidaiatu ahal izan duena. Ikus dezakegunak, unibertso ikusgaia osatzen du. Hau da unibertso ikusgaia. Kasu honetan bai, erdian geu gara. Beste puntu batean jarriko bagina, orduan, puntu horri legokiokeen beste unibertso ikusgai izango genuke. Orduan, hau da gure unibertso ikusgaia. Haren erradioa 13,7 mila milioi argi urtekoa da, argiak unibertsoa hasi zenetik ona bidaiatu ahal izan duen distantzia hain zuzen ere. Argi urtea distantzia bat da. Argiak urte batean egiten duen distantzia. Beraz, argiak urte batean egiten duen distantzia, argi urte bat da, unibertsoaren hasieratik ona, 13,7 mila milioi urte hauetan,
13,7 mila milioi argi urteko distantzia egiten du unibertso ikusgaiaren erradioa hain zuzen ere. Bueno, orain, unibertsoaren osagaiak noiz sortu ziren eta non kokatuak dauden ulertzeko, unibertsoaren historia osoa, hau da, 13,7 mila milioi urte hauek, urte bakar batean sartuko dugu. Egutegi kosmikoa dago. Urtarrilaren batean leherketa handia gauzatu zen. Eta une honetan, abenduaren 31ko gaueko 12ak dira. Hau da, urtea bukatzen ari da. Historia osoa urte honetan sartuko dugu. Bueno, lehen izarrak eta galaxiak noiz eratu ziren. Urtarrilaren 8an. Hemen ikusiko dugu, hemen denbora honetan, unibertsoan izarrik eta galaxiarik ez zegoen, hemen urtarrilaren 8an sortu zen duela 13,4 mila milioi urte. Unibertsoak 300 milioi urte zituenean. 300 milioi urte izarrik gabe. Hauxe da, inoiz ikusi dugun obiekturik urrutikoena eta beraz zaharrena ere bai. Gamma izpien leherketa hau 13,1 mila milioi argi urteko distantziera dago. Hau da, argiak 13,1 mila milioi urte behar izan ditu, handik ona bidaiatzeko, hau beraz, lehen izarrak eratu ziren garaiko irudia dugu. Une honetan, hemen ikusten ari garena, objektu honek garai hartan, hau da, lehen izarrak eratu zirenean, garai hartan zeukan itxura da orain ikusten ari garena. Orain ikusten duguna, garai hartako objektuaren itxura da. Unibertsoaren hastapen haietan zeukan itxura. Eta hau kuasarra da. Kuasarrak unibertsoaren objekturik argitzuenetakoak ditugu. Kuasarrak zenbait galaxiaren nukleoetako zulo beltzen inguruan kokatuak daude. Hau da, zenbait galaxiaren nukleoan, erdigunean kokatuak daude. Hau, 10 mila milioi argi urteko distantziara dago. Izan ere, gure galaxiaren, esnebidearen disko galaktikoa duela 10 mila milioi urte eratu zen, beraz, hau garai hartako irudia da. Gure galaxiaren disko galaktikoa eratu zen garaiko irudia dago. Orain, hau izarrak dira, orain lurra. Lurra irailaren batean eratu zen. Irailaren batean. Hemen. Hemetik aurrera, lurra daukagu unibertsoan. Baina, denbora honetan, lurrik ez zegoen. Duela, 4,5 mila milioi urte. Hau da, unibertsoak 9,2 mila milioi urte zituenean. Orduan, eratu zen lurra. Hau, kuasar bikote hau, hemen bi kuasar ditugu. Elkarrekin datu zen bi galaxia nunbait, eta bi kuasar. Kuasar bikote hau 4,5 mila milioi argi urteko distantziara dago, hau beraz lurra eratu zen garaiko irudia du. Lurra eratzen ari zenean, sortu zen, atera zen, une honetan gure begietara eta gure teleskopioetara heltzen ari den argi hau. Urrengo urretza, gure tximino handiak izango dira, gure aide zarrak. Noiz sortu ziren? Abenduaren 31an. Arrazaldeko ordu bat eta ardietan. Tximino handiak, gure aide zarrak, duela 15 milioi urte. Galaxia hau, Messier 83, 15 milioi argi urteko distantziara dago, eta beraz berriro, hau, tximino handiak sortu ziren garaiko irudia dugu. Andromeda galaxia, hau baino ezagunagoa dena, hau baino hurbilago dago, 2,5 milioi argi urteko distantziara. Eta gaur eguneko gizakia, gizaki modernoa, homo sapiensa, urtea bukatzeko 6 minutu falta zirenean eratu zen. Orduan, unibertsoan gaude, historiaren azkenengo, urte kosmiko honen azkenengo 6 minutuetan. Duela 200.000 urte. Hauek, Magallanes hodeiak dira, batzuentzat ezagunak izan daitezke, 200.000 argi urteko distantziara daude, edo 200.000 argi urteko distantziara errotatzen ari dira, edo biratzen ari dira
gure galaxiarekiko, hau da esne bidearekiko, esne bidearen inguruan. Hau beraz, berriro, gure edo gaur eguneko gizaki modernua sortu zen garaiko irudia dugu. Eta gure galaxia esne bidea da, esne bidearen diametroa 100.000 argi urtekoa da, honen erdia, hau biratzen ari dela esne bidearen inguruan, honen erdia, eta gu ez gaude esne bidearen zentruan, erdian. Esne bidearen zentruan, gure gandik, 28.000 argi urteko distantzia dago. Bueno, orduan, unibertsoaren historiarekin bukatu dugu, orain jarraituko dugu distantziekin hurbiltzen, urrengo urratza gure gandik hurbilen dauden izarrak ikustea izango da. Hau da, hurbileneko izarretara jaitziko gara. Orain, hemen eguzkian zentraturiko 10 argi urteko aldea duen kubo honetan, hau izatez kuboaren proiekzioa da, 11 izar besterik ez dago. 10 argi urteko kuboa, urteko aldea duen kuboa, 11 izar besterik ez dago, haietako bat eguzkia. Hemen, izar hurbilena, hemen, hauze, eta hau, Proxima Centauri, hau 4 argi urteko distantziara dago, argi honen, edo izar honengandik jasotzen ari garen argia duela 4 urte sortutakoa da. Eta honekin batera, hemen ikusten ditugu, pixka bat urrutiago Alfa Centauri bikotea, bi izar eman. Oraindik aurrera zenbaki handiak eta txikiak erabiliko ditugu, beraz, lehenengo notazio zientifikoa aipatuko dut, 10 berredurak, argi urtearekin hasiko gara, argi urtea metrotan, argi urtea 10.000 milioi metro dira, hau da argiak urte batean egiten duen distantzia, 10.000 milioi, 16, beraz, notazio zientifikoan, 10/16 idatziko dugu, adieraziz, 16 aldiz egin behar dugula metroa bideramar, 16 aldiz, zenbaki hau lortzeko. Argi urtea, metro baino 16 magnitude ordena handiagoa dela esaten dugu. Eta alderantziz, eskerretara, hemen eskerretara 16 ditugunez, 10/-16 idatziko dugu, adieraziz, metroa lortzeko 16 aldiz egin behar dugula, argi urtea zati 10. Notazio hau erabiliz, unibertso ikusgaiaren neurria, hasieran jarri dudana, 10.000, gutxi gora bera 10.000 milioi, hau da 10/10 argi urte, 10/26 metro da, 26,0, galaxien supermultzo lokala 10/20, edo lokalaren honen neurri 10/24, 24,0, galaxien talde lokala 10/23, eta gure galaxia esne bidea 10/21. Eguzki sistemara jaisteko, 8 kendu behar ditugu, zati 10 aldiz, eta 6 gehiago kenduta, zati 6 aldiz, lurra izango dugu 10/7 metro 7. Berriro, 3 kenduta, irudi hau dugu. Hemen ikusten duguna, hau, aurten lehen aldiz martxan jarri zen LHC-a da, lurrazpian dagoen azeleragailua, Large Hadron Collider, hadroien talka eragilea handia. Hadroiak, protoiak esatarako dira orain une honetan erabiltzen ari direnak, protoiak, hadroiak dira. Eta besteak beste. Hauek, azeleragailu hau, 10 kilometroko diametrokoa da, eta diametro hau lurraren diametro baino 1000 aldiz txikiagoa da. Bertako langileak lehen talka noiz ospatuko zain zeuden aurtengo martxoaren 30ean, hau aurtengo kontua da arratsaldeko ordu batean, eta 6 minutu beranduago, 2 protoiren arteko talka gauzatu zen, 3,5 teraelektronvolteko energiarekin. Agian, askorentzako, honek ez du ezer adierazten, baina hori da inoiz lortu dugun energiarik handiena. Une honetan, emaitza hauek aztertzen ari dira, unibertsoaren hastapenetan parte hartu omen zuten partikula berrien bila, partikula supersimetrikoak esate baterako. Berriro 4 kenduta metroa dugu. Hau metroa da.
bat. Gizakiaren neurria gutxi gora bera. Nanometroa deitzen dugun hori, baino 1000 milioi aldiz handiagoa. Hemen 9 zero. Orain, 3 zero kenduko ditugu. 3 zero gehiago kenduta milimetroa. Arkakusoa esate baterako. 3 zero gehiago, berriro 3 zero kenduta, mikrometroa, mikra bat, 1000 nanometro, bakteriak ditugu neurri honetakoak, virusak, 100 nanometrokoak, erribosoma zelularra, 10 nanometro, eta DNA molekularen helize bikoitzaren erradioa, nanometro bat. Helize bikoitza osatzen dutenak atomoak dira, gutxi gora bera, nanometro baino 10 aldiz txikiagoak. Hau atomoaren barneko elektroi-odeia da, mekanika kuantikoan elektroiak ez dira partikulak, guk imaginatzen ditugun partikula bezalakoak, era honetako odei baten bidez adierazten dira, eta erdian, baina hemen ikustezina, nukleoa dago. Atomoaren barruan, nukleoa dago, atomo baino 10.000 aldiz txikiagoa. 10.000 aldiz txikiagoa. Hau ezek dira lehen adierazi ditudan elektroiak, elektroi odei hori, kasu honetan orbita klasikoen bitartez adierazia, eta erdian 10.000 aldiz txikiagoa nukleoa, eta nukleoaren barruan, protoiak eta neutroiak, nukleo baino 10 aldiz txikiagoak. Protoi eta neutroien barruan, kuarkak ditugu, eta ona hitzaldiaren izenburuan azaltzen dena, eta nukleotik kanpo elektroiak. Nukleoko protoien eta kanpoan dauden elektroien arteko elkarrekintza elektromagnetikoa dago. Azken finean, elkarrekintza elektromagnetikoari esker, esku honek, hori zera esku honek beste esku hau zeharkatzea oztopatzen duena. Elkarrekintza elektromagnetikoari esker, hori zera protoi eta elektroien artean gauzatzen dena. Eta, kuarken artean, elkarrekintza elektromagnetikoaz gain, elkarrekintza bortitza dago, protoiak eta neutroiak nukleoan biltzen dituena. Horri esker, protoian eta neutroiak hemen bilduta daude. Orain, kuarkak eta elektroiak oinarrizko partikulak dira. Ez du ematen egitura dutenik, horretik hemen galdera ikurra, baina izatekotan, haien neurria, protoi eta neutroiena baino 1000 aldiz txikiagoa izango litzateke gehienez. Gehienez 10⁻⁻18 metro. Oraindik 17 kendu behar ditugu, txikienera, Plancken luzerara jaisteko. Plancken luzeraren neurri esanguratzurik txikiena da. 10⁻⁻35 metro. Metroa baino 35 magnitude ordena txikiagoa. 35 aldiz metroa zati 10. Soka supersimetrikoak, supersokak, agian batzuek ez duzu inoiz alakorik entzun, baina batek entzun baldin badu, gauza horiek, supersokak, neurri honetakoak izango lirateke, eta kuarkak, soka supersimetriko horien vibrazio moduak izango lirateke. Kuarken arteko elkarrekintzaren berri eman zutenetako bat, Frank Wilczek izan zen, 2004 urteko fizikako Nobel sariduena eta iraileko kongresuan Passion for Knowledge izlari bezala gure artean izango dena. Beraz, kuarkei buruzko galdera egin ezkero, irailean Frank Wilczek horrek emango lituzke lehen eskuko erantzunak. Oinarrezko partikulei buruz dakiguna, eredu estandarra, hauxe da. 6 kuark ditugu, up, down, charmanta, charm, eta bitxia, strange, top eta bottom. 6 leptoi. Leptoiak dira elkarrekintza bortitza jasaten ez dutenak. Elektroia, elektroi neutrinoa, muoia, muoi neutrinoa, taua eta tau neutrinoa. Haien arteko elkarrekintzak gauzatzen dituztenak. Elkarrekintzak, izatez, partikulen trukaketaren bidez gauzatzen dira. Fotoia, elkarrekintza elektromagnetikoaren kasuan, elkarrekintza elektromagnetikoa gauzatzen da fotoien trukaketaren bidez, eta gluoia elkarrekintza bortitzaren kasuan. Zeta bosoia eta U bikoitza bosoia elkarrekintza ahularen kasuan. Eta hemen Higgs bosoia dugu beste partikulei masa ematen diena.
Partikula guzti hauek esperimentalki aurkitu dira, azkena tau neutrinoa izan zen, 2000 urtean, top kuarka izan zen aurrekoetako bat, 1985 urtean, Higgs bosoia izan ezik. Higgs partikula hau existituko balitz, LHC-arekin aurkitu beharko genuke agian. Orduan, bueltatzen gara lehen jarri dudan adibidera. Hau da lehen ikusi duguna, eta hau da LHC azeleragailua barrutik, hemetik barruan daukaguna. Hemen, elkarrekintza ahula, ez dut aipatu lehenago, elkarrekintza ahularen ondorioz, ohiko materian 3 partikula soilik gelditzen dira. Bi quark, up-down, protoiaren eta neutroiaren barruan daudenak, eta elektroia. Beste guztietaz ez dugu arduratu behar. Ohiko materiari dagokionez behintzat. 3 hauetaz bakarrik. Wiltzek ere supersimetriaren defendatzaileetako bat da. Hori gaur egun aztertzen ari den teoria, supersimetri SUSY, zaten zaio, hemen daukazue Wiltzek, horren arabera partikula bakoitzari partikula supersimetriko bat dagokio. Masa handikoa, pisua handikoa, eta unibertsoaren astapenetan omen zeuden partikula hauek ere LHC azeleragailuarekin aurkitu beharko genituzke. Halakorik ez dugu ikusi, ez dugu aurkitu, baina azeleragailuarekin aurkituko bagenitu, orduan guzti honen froga izango genuke. Aurkitu arte, hau ez da izango gauza behin-behinekoa, honen existentzia. Beraz, LHC-arekin aurkitu behar diren edo bilatzen ari diren ondorioen artean Higgs bosoia eta partikula supersimetrikoa. Elkarrekintzak. Ezagutzen ditugun elkarrekintzak 4 dira. Elkarrekintza gravitazionala, hau ongi ezaguna da, planeten igidura eta Newtonen zagarraren erorketa arautzen dituena, hori badirudi triviala dela, baina ez da intriviala, ez da? Gauza oso desberdinak, planeten igidura eta zagarraren erorketa, elkarrekintza gravitazionalak azaltzen ditu biak. Hori da, Newtonen ekarpena. Eta lehen aipatu ditudan 3 elkarrekintza elektromagnetikoa, bortiza eta ahula. Elkarrekintza bi kuarkek jasaten dituzte denak. Bi kuarken arteko elkarrekintza elektromagnetikoa bat baldin bada, haien arteko elkarrekintza bortiza 100 izango da, ahula 10^-4 eta gravitazionala 10^-41. Gravitazionala oso ahula da, maila honetan erabat arbuiagarria. Hala da gaur egun. Hemen denbora dugu, leherketa handia, Big Bang, denbora pasatzen ari da, gaur egun hemen gaude, beraz denbora hemen, gaur egun 4 elkarrekintza ditugu, baina unibertsoaren hasieran 4 elkarrekintza hauek bat egiten omen zuten. Gravitatorioak ere bat egiten zuen besteekin, naiz eta gaur egun elkarrekintza besteekin konparaturik hain txikia izan. Noiz, hau, unibertsoa hasi eta 10^-43 segundora, hori Plancken denbora da. Aldiune horretan, unibertso ikusgaiaren erradioa Plancken luzera zen, 10^-35 metro. Eta energiak 10^-19 gigaelektronvolt. Handiz amarrak. LHC azeleragailuarekin 10 teraelektronvolteko energiak lor ditzakegu, eta hori izugarria iruditzen zaigu, inoiz lortu den handiena, 10 teraelektronvolt, 10^-4 gigaelektronvolt dira, hemen gaude. Hau da, LHC-arekin onainoko energiak lor ditzakegu. Ona heltzerik ez dago. Behintzat, agian partikula supersimetrikoak aurkituko ditugu, eta hori beharrezkoak omen dira bateratze hau izan dezagun. Bateratze hau izan dezagun, partikula supersimetrikoak beharrezkoak omen dira. Laburpena egingo dugu hemen, gauzarik txikiena, Plancken luzeraren neurri esanguratzurik txikiena, Plancken luzera, 10^-35 metro, eta unibertsoaren irudirik handiena, metroa baino 26 magnitude ordena handiagoa, 26 aldiz metroa bideramar. Erdialdean, nanometroa dugu, hau da nanometroa, 10^-9 metroa. Metro, atomoa baino 10 aldiz txikiagoa gutxi gora bera.
Eskala honetan atomoak eta molekulak ditugu. DNA molekularen helize bikoitzaren diametroa adibidez 2 nanometrokoa da. Eta gizakia metroaren ordenakoa dugu. Txikienetik handienera 10/0 metro bat. Txikienetik 10/0 berdin bat. Txikienetik handienera 61 magnitude ordena 61/0. Eta nanometroa oso txikia ematen duena metro baino 1000 milioi aldiz txikiagoa besterik ez da. Beste gauza asko daude txikiagoak eta handiagoak. Orduan, ez da hain txikia. Bueno, materiaren oinarrizko osagaiak atomoaren nukleoko protoi eta neutroiak osatzen dituzten kuarkak batetik eta nukleotik kanpo dauden elektroiak dira. Oinarrizko osagaiak. Baina helburu askotarako materiaren osaketan parte hartzen duten oinarrizko osagaiak, adreiluak, atomoak ditugu. Biziaren sorrera eta garapena atomoetan eta haien arteko elkarrekintza elektromagnetikoan oinarritzen dira. Teoria atomikoa oso garrantzitsua da. Teoria atomikoa esan dezakegu gizateriaren lorpen handienetakoa dela esan dezakegu. Richard Feynman, 1965 urteko fizikako Nobel saridunari galdera hau egin zioten. Hondamendi batean, ezagutza zientifiko osoa deseginda, hurrengo belaunaldiei esaldi bakar bat eskuratzerik balego, zein esaldik izango luke informaziorik handiena hitz gutxien erabiliz, eta erantzuna hauxe izan zen. Hipotesi atomikoa. Gauza guztien oinarrian atomoak daude, etengabeko igiduran ari diren partikula txikiak, aldendu ezkero elkar erakartzen dutenak, eta hurbildu ezkero elkar alderatzen dutenak. Beraz, oraindik aurrera atomoetaz arduratuko gara, ez dizut gehiago kuarkei buruz hitz egingo. Orduan, hipotesi atomikoaren aita, Abderako Demokrito, filosofo greziarra dugu, dena atomoz eginda dagoela, baieztatu zuen, haren esanetan atomoak partikula zati ezinak dira, haien artean espazio hutsa besterik ez dago, eta gaineratu zuen, arrazoia soilik hel daitekeela atomoen esparrura. Zentzumenek esparru horretara heltzerik ez baitute. Gero Epikurok hipotesi atomikoa abestu zuen, eta Lukreziok, Kristo aurreko lehen mendean, derrerum natura, gauzen nolakotasunari buruz, izeneko poema bilduma famatuan, Epikuroren filosofia eta Demokritoren fizika atomistikoa plazaratu zituen, agerien jarri zituen, hause idatzi zuen, unibertsoa atomoz eta espazio hutsez osatua dago, atomoak utz infinitu batean egitzen dira. Aristotelesek aldiz ez zuen atomoetan sinesten, eta haren ideiak nagusitu ziren 19. mendera arte. 19. mendean, John Daltonek atomoen ideian oinarrituz erreakzio kimikoak azaldu zituen arte. Ondoren, Dimitri Mendeleyevek elementu kimikoen taula periodikoa aurkeztu zuen, atomoak elementu kimiko horien unitate txikienak ziren, baina hemen daukagu Mach, filosofo eta fizikari ospetsua, honen iritziz atomoak memoria teknika besterik ez ziren. Ikuspegi didaktikotik erabilgarriak, baina izaera erreala ez zutenak. Hori da honek urte hauetan pentsatzen zuena. Baina 20. mendean berriz atomoek izaera erreala dutela ikasi genuen. Izaera erreala dutela ikasi genuen, baina gu handiegia gara. Atomoak eta argia ere handiegia da, argiaren uhin luzera ere handiegia da, atomoak gure begiez ikusteko eta gure eskuez ukitzeko. Handiegia gara, baina 80ko hamarkadatik ona, eta hori garrantzitsua da, hurrengo minutuetan esango dudanari dagokionez, 80ko hamarkadatik aurrera atomoak bana ikustea eta ukitzea ahalbidetzen duten tresnak tunel mikroskopio esatetarako ditugu eskuartean. Eta horretan dautza neurri handi batean nanozientzia eta nanoteknologiaren jaiotza eta garapena. 80ko
hamarkadatik hona baditugu atomoak banan-bana ikustea eta ukitzea ahalbidetzen duten tresnak. Orain, eskala atomikoko materia arautzen duten legeak, edo arautzen duten legeek, mekanika kuantikoa osatzen dute. Mekanika kuantikoa 20. mendeko iraultza zientifiko nagusia. Mekanika kuantikoa 1920ko hamarkadan garatu zuten zenbait fizikarik, hemen ditugu esatu dago Louis de Broglie, Niels Bohr, Schrödinger, Heisenberg, Dirac, denak fizikako Nobel saridunak, eta honen ideia nagusiak hauesek dira. 3 ideia nagusia aipatuko ditut. Bat, energia multzotan banatua dago, kuantuak. Hortik datorkio izena mekanika kuantikoari. Multzo bakoitza, kuantu bat. Bigarrena, partikula bat non dagoen eta aldi berean norantz igitzen den zehaztasun osoz jakiterik ez dago. Ziurgabetasunaren printzipioa da hori. Non dagoen eta aldi berean norantz igitzen den zehaztasun osoz jakiterik ez dago. Eta hirugarrena, partikulek, elektroiek adibidez, uinen propietateak erakusten dituzte batzuetan, interferentzia zata baterako. Mekanika kuantikoari esker egitura atomiko eta molekularra ulertzen ditugu. Transistorea asmatu zuten, 20. mendeko iraultza teknologiko nagusia bilakatuko zuena, gure ordenagailu guztietan hainbat eta hainbat transistore ditugu, eta Watsonek eta Crickek DNA molekularen egitura aurkitu zuten. Baina garai hartan, bagenuen mekanika kuantikoa, ulertzen genituen gauza guzti hauek atomoak, baina garai hartan atomoak ikusterik eta ukitzerik ez zegoen. Richard Feynman, fizikari ospetsuak 1949 urtean oso hitzaldi garrantzitsua eman zuen garai hartan, oraindik atomoak ikusterik eta ukitzerik ez zegoen garai hartan. Hitzaldi hura eman zuen Kaliforniako Teknologia Institutuan eta nanoteknologiaren aroaren ateak ireki zituena. Hitzaldiaren izenburua hauxe da, ondoan leku asko dago, fizikaren arlo berri bati hasiera emateko gonbidapena. Hauxe esan zuen, fizikaren oinarriek ez dute ukatzen gauzak atomoz atomo manipulatzeko aukera. Eta galdetu zuen, zergatik ezin ditugu idatzi Britannica Enziklopediaren 24 volumenak buru horraz batean? Berak erantzun zuen hori egiterik ez zegoela handiegia garelako. Baina gaur egun eskura ditugun teknikez baliaturik Israelgo Teknion Teknologia Institutuan Biblia osoa buru horratza baino txikiagoa den azal batean idatzi ahal izan dute. Biblia osoa. Hemen ikusten duzuen bezala. Hau, horren zatitxo bat besterik ez da. Feynmanek bere hitzaldian ere zirujaua irenstearen aukeraz hitz egin zuen. Hau da, gure gorputzaren barrura sartuko zen nanorobota. Ideia hura da egin zuzen ere, duela 55 urte plazaraturiko film honetan, fantastikoa iaz, alegiazko bidaia, ikusten dena, bertan, zientzialari batzuk txikitu, eta hilzorian dagoen beste zientzialari baten odolu oldean sartzen dira, ontzi batean, odol batu, koagulo bat sendatzeko asmoz. Hori zientzia fikzioa da noski, baina badirudi, urrengo emetik urte batzuetara, odol fluxuan sartuko diren nanoroboten bidez, zelula gaixoak hiltzearen ideia hura egia bilakatu ahal izango dela. Orduan, gaur egun non nahi ikusten ditugu? Nanozientzia, nanoteknologia, nanoelektronika, nanomaterialak, nanosoldatuak, nanofizika, nanogiturak, nanokimika, nanoprimaketa, nanorobotak, nanoetika, nanobioteknologia, nanomedikuntza, nanooptika, nanonegozioak, nanoaren leherketa baten aurrean gaude. Baina, orain azaldu behar dizuet nano zer den. Zer da nano? Azaldu behar dizuet nano zer den eta nanoeskala zer den. Zer da nano? Nanos hitza,
greziarrez ipotxa, txikia. Horrazetik esaten dugu, Sagarrondo nanoak, izar nanoak, nano aurrizkia laguntzen duenaren 1000 milioirena adirazteko erabiltzen da. Horrela, nanometroa, metroaren 1000 milioirena da. Metroa baino 1000 milioi aldiz txikiagoa, milimetroa, zentimoko ertzaren lodiera baino milioi aldiz txikiagoa. Zentimoko txampon ertzaren lodiera baino milioi aldiz txikiagoa. Notazio zientifikoan, nanometro bat, berdin, 10⁻⁴, 10⁻⁴ metro. Nanometro bat, lerrokaturiko 10 hidrogeno atomo edo 6 karbono atomo dituena, hau da nanometro bat, sagar hau baino 100 milioi aldiz txikiagoa da. Eta sagarra, lurra baino 100 milioi aldiz txikiagoa. Beraz, gure eskuekin hartzen ditugun gauzak, nanoaren eta lurraren neurrien artean kokatua dago gutxi gora bera. Orain, zer da nanoeskala? Objektuak nanozat hartu hoi dira, haien dimenzioetako bat, hau da, edo hau, haietako bat, tarte honetan dagoenean. 0,1 eta 100 nanometro bitarteko tartean dagoenean. Objektu hauek, nanoeskalako objektuak, atomoak gutxi gora bera 0,1 nanometrokoak baino handiagoak dira, eta aldi berean mikro eta makroeskalako sistemetako ezaugarrien aldean, ezaugarri nabarmenki ezberdinak erakusteko adinako txikiak dira. Hemen ditugun ezaugarrien aldean, ezaugarri nabarmenki ezberdinak erakusteko adinako txikia. Horixe da nanoeskalaren definizioa. Objektu hauek lor ditzakegu, edo atomoen eta molekulen autoantolaketa ahalbidetuz, uzten ditugu atomoak eta molekulak autoantola daitezen, jakin behar da hori nola egin, horixe da bottom-up prozedura, edo sistema handiak hartu eta miniaturizatu. Sistema makroskopikoak hartu eta miniaturizatu. Horixe da top-down prozedura. Orain, lehen esan dudan bezala, atomoak ongi ulertzen ditugu. Eta beraz, ikuspegi edo erredukzionismoari jarraiki dena eginda dagoela pentsaliteke. Hauek ulertzen ditugu, honekin ja, dana ulertuko genuke. Baina atomoen propietateak ezin ditu estrapolatu, ezin dira estrapolatu nanoaren eskalara, eta eskala mikro eta makroskopikoen propietateak ere ezin dira estrapolatu nanoaren eskalara, atomoak kontaditzakegun eskalara. Hemen ezin ditugu kontatu, hemen kontaditzakegu. Ezin dira estrapolatu. Hau da, ez da aski sistema makroskopikoek edo propietate fizikoek eskala handietan duten jokamoldeari begiratzea atomo gutxi batzuetako mailetan gertatzen dena iragartzeko. Horrezatik esaten dugu, nanoa ezberdina dela. Nano is different. Esparru kontzeptuala mekanika kuantikoa da, gainazalak, azalak nagusitzen dira, hori kubo bat behin eta berriro zatitu ezkero kontura zaitezkete, kuboa behin eta berriro zatitu ezkero, gero eta azal gehiago dagoela, hasieran barruan zegoena, gero kanpoan gelditzen delago, eta maila makroskopikoan edo makroeskalan ez bezala, propietate fizikoek eta kimikoek tamainaren menpekotasuna dute. Urreak esate baterako, makroeskalan noblea dena, kimikoki aktiboa ez dena, nanoeskalan noblea izateari uzten dio urreak. Urrezko txampona behin eta berriro zatitu ezkero, nanoeskalara heltzen behin eta berriro zatitu ezkero, nanoeskalara heltzean propietateak beste batzuk izango dira. Eta gainera tamainaren araberakoak. Hori kolorearekin ere gertatzen da. Urrearen nanoeskalako kolorearen aldaketa 4. mendean aurki dezakegu Likurgosen koparekin. Kopa argi islatuaren bidez argitzen dugunean, kopa argi islatuaren bidez, hau da argi islatua ez da, argi islatuaren bidez argitzen dugunean, berde ageri den bitartean, barrutik argitzen denean, argia barruan jarri, eta beraz, argi transmitituaren bidez ikusten dugunean, argia transmititu egiten da barrutik kanporantz, gorria ageri da. Kopa berbera da. Zergatik,
urrezko nanopartikulak ditugulako 70 nanometroko diametroa dutenak. Eta gaur egun dakigunez, eskala honetan urrearen erantzun optikoa ez da makroeskalakoa bezalakoa beti horia. Hori, Erdiaroko katedral gotikoen begirateetan ere ikus dezakegu. Pariseko Notre Dame da hau, hementxe ikusten ditugun kolore hori eta gorri errubia, nanoeskalako urrezko eta zilarrezko partikuletatik datoz. Zilarrezko partikulak hori ikusten dira eta urrezko partikulak gorri ikusten dira. Nola lortzen zuten hau? Beirak urrezko eta zilarrezko koloidetan bustiz. Koloide horietan busti egiten zituzten, jakin gabe bertan nanopartikulak zeudela. Haiek ez zituzten jartzen nanopartikulak kolore horiek lortzeko, baina nanopartikulak zituzten koloideetan bustitzen zituzten beirak koloreak lortzeko. Nanoa gainera, nanoeskala egitura biologikoen berezko tamaina dugu, lehen ere aipatu dut, orain berriro aipatuko dut, DNA molekularen diametroa adibidez 2 nanometrokoa da, eta hau, hemen ikusten duzuen Ebola virusa, 100 nanometrotik behera dago. Orain emango dizuet, hainbeste hitzein eta gero emango dizuet, nanozientziaren definizioa. Definizioa. Erresumo batuko ingeniaritzako Erret Akademiak dokumentu honetan nanozientzia eta nanoteknologia aukerak eta ziurgabetasunak azaltzen dena, hauxe da. Atomoen, molekulen eta makromolekulen eskalako materiaren azterketa eta manipulazioa helburu duen jakintza esparrua. Eta hau, datorrena garrantzitsua da, non materiaren propietateak eskala handiagoetako propietateetatik aldentzen diren. Eta nanoteknologia honela definitzen da. Nanoeskalako egitura, gailu eta sistemen diseinua, ingeniaritza eta ekoizpena biltzen dituen teknologia. Orain, nanoeskalan, metodo kimiko, mekaniko eta elektrikoak ezin dira makroeskalan bezala bereiztu. Eta gainera, sistema biologiko oinarrizkoenen eskalan gaude. Beraz, nanoeskalan aritzeak jakintza adar klasikoen konvergentzia dakar. Fisika, biologia, materialen ingeniaritza, kimika bat datoz, jakintza esparru berri bat sortuz, nanozientzia. Jakintza esparru berri honen oinarriak zeintzu diren ikusiko dugu, atomoen behaketa eta manipulazioa, miniaturizazioa eta autoantolaketa. Oso garrantzitsua dena. Manipulazioarekin hasiko gara, nanoteknologiaren historiaren gertaerarik garrantzitsuena agian tunel mikroskopio asmatzea izan zen. Binikek eta Rollerek eraiki zuten, 1981 urtean, Zürikeko IBM ikerketa laborategietan, tunel mikroskopioaz baliaturik bereizmen atomikoko lehen irudiak lortu zituzten. Lehen aldiz ikusi ahal izan zituzten atomoak. Lehen aldiz ikusi ahal izan zituzten atomoak tunel mikroskopioaz baliaturik. Eta 1986 urtean fizikako Nobel saria berenganatu zuten. Heini Roller dugu hemen, gure artean izango da iraileko kongresuan, Passion for Knowledge, nanoteknologiari eta orogar zientziari buruz hitz egingo dugu. Hauxe da tunel mikroskopioa. Tunel efektuan oinarritzen dena. Elektroiek uinak direlako, hori aipatu du lehenago, elektroiek uinak direlako, langak tunelatzeko duten ahalmenean oinarritzen dena. Guk gure eguneroko bizitzan olakorik ez dugu inoiz ikusi, baina maila horretan mekanika kuantikoa agerian jartzen da eta halako gauza gertatzen dira. Elektroiek langak tunelatzeko ahalmena dute eta hori erabiliz eraikitzen da tunel mikroskopio. Metalezko punta hau gure begien eta gure eskuen funtzioa betetzen duena atomo bakar batez bukatzen da. Hauxe da ikusi nahi duguna eta bien artean tunel korrontea dago. Hemen hemen dauden elektroietako batzuek, oso gutxik, baina batzuek, jauzi egiten dute puntatik laginera.
mekanika klasikoan, hau da, gure ohiko esperientzian oinarrituriko teoria batean, hau egiterik elitzateke egongo, baina elektroiek badute, hemen dagoen langa tunelatzeko aukera. Gutxik egiten dute, baina batzuek egiten dute. Eta horregatik hemen tunel korrontea, korronte elektriko bat sortzen da. Korronte elektriko hori aldatu gabe edo punta hau igiarazten badugu laginean zehar tunel korrontea eta beraz distantzia aldatu gabe, puntak honen hau egingo du, hau da, lagina irudikatuko du atomoz atomo lehen ikusi dugun bezala. Hemen ikusten dugu nola atomoak desplazatuz, punta hau gauzak idazteko ere erabil daitekeen. Hauek atomoak dira, eta hemen idazten ari gara atomoak desplazatuz. Hau, tunel mikroskopioa, banakako atomoen posizioak manipulatzeko ere erabil daitekeela, Donald Iglerrek frogatu zuen 1981 urtean, tunel mikroskopioa lehenengo atomoak ikusteko erabili zen, eta ondoren atomoak ukitzeko. Izan ere, 35 xenon atomo erabili zituen, hauek atomoak dira, nikel azal baten gainean, IBM izkiak idazteko. Hemen beste adibide bat duzue, hauek ere atomoak dira, burdinazko atomoak, honi korral kuantikoa deritzo, korrala da, kuantikoa esaten zaio, barruan harrapatuak dauden elektroiei dagozkien uin geldikorrak ikusten ditugulako. Hauek elektroiei dagozkien uinak dira, hemen ikusten dugu berriro efektu kuantikoa. Eta hemen, karbono nanodi bateko fulerenoen barruan banan-bana igitzen ari diren atomoak ikusten ditugu. Puntu beltz hauek, atomoak dira, hauek nanodi baten hormak dira, distantzia nanometro baten ingurukoa izango da, barruan esferak ditugu, hauek esferak dira, hau odia, hauek esferak, esfera horiek fulerenoak dira, eta fulereno horien barruan atomoak ditugu banan-bana ikitzen. Hau nanoguneko ikerlari batek txubildinek sorutako irudia da. Beraz, guzti hau manipulazioa. Orain, miniaturizazioa. Miniaturizazioa ere nanozientziaren beste oinarrietako bat dugu. Hemen, lehen konputagailua ikusten duzue, Estatu Batuetako armadak Pensilvaniako Unibertsitatean 1996 urtean martxan jarri zuena, ENIAC, Electronic Numerical Integrator and Computer, zenbakizko integratzaile eta konputagailu elektronikoa. Gela oso bat betetzen zuen 60 metro karratukoa, 27 tona. Eta 60 urte geroago, era honetako konputagailuak ditugu, esku bakar batean sartzen direnak, eta transistore batean, eta txip batean 1000 milioi transistore dituztenak. Hau da miniaturizazioa. Gordon Moorek 1978 urtean Intel sortu zuenak, iragarri zuen 2 urtetik behin zirkuitu integratu batean, hau da txip batean, sartzen den transistore kopurua bikoiztu egiten den, bikoiztu egingo zela. Eta hala gertatu da orain arte. Hau esek dira urteak, hau da transistore kopurua, bider mila, bat bider mila, mila, mar mila, eta abar. Horan, 40 urtetan, emetikona 40 urte pasatu dira, 40 urtetan, 20 aldiz bikoiztu da transistore kopurua. 2 urterik behin, beraz 20 aldiz, beraz 2 bider 20 aldiz, hori 2 bider 20 da, eta 2 bider 20 txikia dela, hau txikia dela, izango genuke baina ez da txikia, hori milioi bat da, beraz 40 urtetan milioi aldiz areagotu da transistore kopurua. Duela 40 urte, 1000 transistore txip batean, 1000 transistore genituen bitartean, bat bider 1000, gaur egun, hemen, honetan 1000 transistore gaur egun, emetik, 1000 milioi transistore ditugu txip batean. Siliziozko olata honetan, 55 nanometroko teknologiako zirkuitu integratuak ditugu 1000 milioi transistore dituztenak.
Baina siliziozko zirkuitu integratuen teknologiarekin miniaturizazioak aurrera egiterik ez du izango. Hau zen, miniaturizazioa hemetik gabiltza, 55 nanometroko zirkuitu integratuak ditugu, honetan dabiltza. Badirudi, 2018 urterako nanometro bakar batzuetako transistoriak izango ditugula. Hor muga bat dugu, eta beraz, une honetan material berriak behar ditugu, molekula bakarreko gailuak eta kontaktuak egiten ikasi behar dugu, hauek bezalakoak, ideia berriak, garapen berriak, oinarrizko ikerkuntza, eta guzti horretatik hori da, hain zuzen ere, nanoteknologiaren erronketako bat, elektronikari dagokionez. Bueno, beste nanozientziaren beste oinarrietako bat, hirugarrena, oso garrantzitsua dena, autoantolaketa dugu. Autoantolaketa naturaren oinarrizko propietatea da. Naturan, izaki bizidunetan berez egiten dena. Hor, ez dugu gauza, badugu dagoeneko. Izaki bizidunetan berez egiten dena. Esate baterako, erribosoma zelularrek aminoazidoen autoantolaketa ahalbidetzen dute, proteinak berez osa daitezen. Haiek berez osa daitezen. Eta proteina horiek gure gorputza osatzen duten oinarrizko adreiluak dira. Erribosoma zelularrak, benetako lantegi molekularrak ditugu, Dresslerrek liburu honetan, Genes of Creation, iragarri zituen, aurrikusi zituen lantegi molekularren adibideak. Autoantolaketarako osagai guztiak ditugu, atomoak, molekulak eta haien arteko elkarrekintzak, denak ditugu. Orain, ikasi behar dugu, ikusi behar dugu, jakin behar dugu, naturak nola egiten duen, naturan berez sortzen ez dena guk sortu ahal izan dezagun. Hori da honen ideia. Naturan egiten dena ikasi behar dugu, berez sortzen ez dena sortu ahal izan dezagun. Eta hor dauden aukera kontaezinak dira. Hemen, 1987 urtean, Jean-Marie Lennek, Kramek eta Pedersenek kimikako Nobel saria lortu zuten kimika supramolekularrean egindako lanarengatik. Haien laborategietan, ohiko egitura molekularraz haratago zihoazen egitura berriak sortu zituzten, egitura supramolekularrak, izaki bizidunetako molekulen funtzioak betetzen dituztenak. Jean-Marie Lehen gure artean izango dugu, berriro, Passion for Knowledge, kongresuan, iraileko kongresuan, eta berak autoantolaketari buruzko lehen eskuko informazioa emango dugu. Labur bilduz, nanozientziaren eta nanoteknologiaren ardatzak, hauzek dira, atomoen behaketa eta manipulazioa, fabrikazioa, gauza txikien miniaturizazioa, gauza txikien fabrikazioa, eta egitura molekularren eta supramolekularren autoantolaketa. Gauza garrantzitsuenak ziurrazki hiruen kombinaziotik etorreko dira. Aplikazioetaz zerbait esan beharko genuke, zer esan dezakegu nanoteknologiaren aplikazioei buruz, 21. mendeko industria iraultza izango alda, hauxe da esan dezakeguna. Nanoteknologiari etekin aterako ez dion sektorerik ez dagoela ematen du. Hori esan dezakegu. Eta, eragina izango du elektronikan, eraikuntzan, garraioan, energian eta medikuntzan besteak beste, garapen jasangarriaren gakoetako bat izango dela zalantzarik ez dago, baina jakin dezakegu etorkizunak benetan zer ekarriko digun, hauxe da erantzuna, ezagutzaren aplikazioak aurrezaterik ez dago, nanozientziaren etorkizuneko aplikazio iraultzaileak zeintzuk diren ez dakigu, imagina ezina baitira. Etorkizunean ezinbestekoa irudituko zaiguna, oraindik zer den ez dakigu. Orain internet ezinbestekoa iruditzen zaigu, duela 20 urte, hori pentsatzerik ez zegoen.
inori ez zaion gogoratzen, bururatzen, hori zer izango zen. Beraz, nanozientziaren eginkizuna beraz, txikiaren erronka handia, esan dezakegu ez datza aplikazioen bilaketan, ezagutzaren sormenean baino. Eta ezagutzaren sormen horretatik aplikazioak etorriko dira, zalantzarik gabe. Haietako batzuk gaur egun ez ezagunak, edo gaur egun imagina ezinak direnak. Jarriko du hemen errorerek, lehen fizikako Nobel saridunak, honen esanetan, honek esandakoa, honen esanetan nanoteknologiaren erronka, hauxe da. Nanoegitura jakin bat sortu ahal izatea. Posizio jakin batean eta helburu jakin batekin. Hau lortzen dugunean, ondorioak izugarriak izan litezke. Hau lortzen dugunean. Bueno, bideo batekin bukatuko dugu. Jarriko dudana Nokiak egindako bideoa izango da, hemen hau Morph da, Morph gailu baten izena da, eta hemen nanoteknologia komunikazio gailuetan izan dezakeen eragina erakutsiko da. Hau da Morph, hau da gailua, gailu multifuntzionala, nanoteknologian oinarrituriko propietateak erakutsiko dituena. Hemenik esaten du Morphek eguneroko bizitzan lagunduko digula. Nanoteknologia, zer den, adibide bat ikusiko dugu. Euliaren barruari begiratuko diogu. Euliaren hile bakar batean 10.000 transistore sartzen dira. Nanoteknologiari esker, nanogailuen propietate fizikoak kontrolatu ahal izango ditugu bereizmen molekularrez, azal autogarbitzaileak izango ditugu, hause izango da azal autogarbitzaile bat, Morphen azala, azal hau nanoeskalan egituraturik dago, orain ikusiko dugun bezala, 1.000 aldiz, txikiagoa lehen ikusi duguna baino, hori da, nanoeskalan egituraturik egotea, egitura egotea beheko eskala horretan, eta horren ondorioz azala superhidrofoboa izango da. Tximeleten egalen antzera. Tximeleten egalek ere halako egitura dituzte superhidrofoboak bilakatzen dituztenak. Elastikoa dugu hau, zergatik elektronikaren nanoeskalan egituraturik dagoelako, eta horrek ahalbidetuko du gailua elastikoa izatea. Eta armi-armazaren gogortasuna izango du azal honek. Hemen nanoeskalako fibra bat ikusten dugu, honek ere elastikotasuna kontrolatzea ahalbidetzen duena. Bueno, hauxe da, gaur egun burura dakigukeena, beste gauza asko egongo dira, une honetan bururatzen ez zaizkigunak. Hori da dena, mila esker zuerretagatik.
Zorion atxema eskarek asko, ni txundituta nahi, imaginatzen dut, nik aina dakizuen asko ere alamodu zen gozaretela. Pentsatzen dut, zaila izaten da, asko dakitenen aurrean galderak egitea, baina seguru asko zuen artean badago jakitunik ere, eta ez jakitunok ere badaukago galdetzeko eskubidea, beraz, mikroak badira salan, mesedez, zerbait, edo adierazpene bat ina duenak berdin, jaso dezala eskua, emango dugu mikro bat, eta txema bere sanetara izango da. Bueno, bai, ben. Ze motatako materiala silizio erabiltzen da, ez? Galdera da, ea baduzuen beste materialik aurre ikusirik. Une honetan, elektronika silizioan oinarritzen da. Zirkuito integratuak silizioarekin egin daude, silizio teknologiarekin. Eta esan dizuedana, honek muga bat du, teknologia honek muga badu, oinarritu egiten da propietate jakin batzuetan, silizioak eskaintzen duen propietate batzuetan, erdi eroalek den aldetik horrek muga badu, eta une honetan material berrien bila gabiltza. Hautagaiak daude material berrietarako, bai, badaude bakar batzuk. Materialak badaude karbonoan oinarrituta, bai grafenoa, esate baterako, grafenoa karbono atomoen geruza isolatu bada, 1.000.000 bat aldiz finagoa da euroaren zentimoaren ertzaren lodiera baino atomo bakarra du, hau da, grafitoa ere ikusten dugu lapitzetan, eta horrek ere karbono atomoen geruzak osatuta dago, ordenatuta dago, egitura kristalinoa sortuz. Lehen hori etzen existitzen, eta duela urte batzutatik ona, sintetizatu eginda, isolatu eginda alegia, ematen du hau dela hautagaietako bat. Ez dakit hau egingo den, ez dakit etorkizunetako ordenagailua sartuko den, grafitoa, badira beste hautagai batzuk, karbonozko nano-odiak, odi gixakoak, alternatiboki jarri dudan adibidea molekula badugu elektronika molekularra, transistoreak molekulez eginak eta kontaktuz egina molekulaz molekula. Hori da une honetan bururatzen ari zaiguna edo momentu honetan lantzen ari dena. Baina pentsatzen jarraitu beharko dugu, badirelako gauzak, une honetan bururatu ere etzaigunak egiten, eta adibidez grafenoa, galdera hori egingo bazenit duela 6 urte, hori etzan existitzen oraindik. Eta posible da etorkizunean ere beste gauza batzuk egotea, orain bururatzen etzaizkidanak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste galderarik? Agian txema, oiko galdera bat bada olakoetan, eta ez jakitun dira usartzen garen galdera betako bat, zure itzaldia eta badirudi unibertsoa ere estanda handi batekin ez izela, eta estanda baino lehen hau, zer zegoen? Bueno, denbora estanda horrekin hasi zen, eta espazio ere bai. Orduan, estanda hori da erantzunik ez duen galdera. Erantzunik ikuspegi zientifikorik jakina, hori da erantzunik ez duen galdera. Oroar, erantzunik ez duen galdera da, zeren galdera horrek erantzuna izan dezan, pentsatzen ari gara, estandaren aurretik denbora zegoela, baina denbora ez zegoen, ez da existitzen denbora. Denbora sortu zen, denbora eta espazioa biak sortu ziren aldien horretan. Orduan, zientziaren ikuspegi batetik, galdera horrek
erantzunik ez dauka. Orain, ari dira lanean, batzuk, uniberso multikoitzak eta anizkoitzak eta gauza hori buruz, baina nik horretaz ez dakit sinesten dudan. Hori da esango nuk, ez dakit sinesten dudan, baina egiten ari dira gauza hori buruz. Baina erantzuna lehenengo izango lizatek. Markatu? Bai. Galdera bat hemengo ja. Bai, aurrera. Lehen etorkizunari buruz hitz egiten egontzaren komentatu, baino nanoteknologiak aukera asko emango dizkigu, baina horien artean suposatzen arriskuak ikaragarrizkoak izango direla ere, ez da? Bai. Lehen esan dudan bezala, nanoeskalan, eskala horretan, propietate berriak azaltzen dira, beraz, propietate berriak azaltzen direnez, imaginatzen ez ditugun gauzak izan ditzakegu eta arriskuak ere bai. Aplikazioei buruz militarrak edo mina egiteko moduak sendatzeko balio dute, baina baita ere hitzeko. Bai. Hau da, gauza berriak gure aurrean gauza berriak aurkezten zaizkigu eta alde horretatik bai, egia da arriskuak egon daitezkeela eta adi egon behar dugu. Eta izan ere badago, honetaz badaude lanean ari diren taldeak. Honi esaten zaio responsible nanotechnology. Hori da gaur egun era horretara ezagutzen da. Responsible nanotechnology. Ordan badaude taldeak horretaz ari direnak, arriskuak egon daitezke maila askotan. Arriskuak toksikoaren aldetik. Hau da, gerta daiteke hor erabiltzen diren nanopartikulak toksikoak izatea. Arriskuak egon daitezke lantegi molekular horiek eraikitzen ditugunean, horren ondorioak kontrola ezinak izan daitezkeelako. Eta bai, horretan badaude horretan lanean ari diren taldeak. Eskerrik asko. Beste norbait? Bueno, beste galdererik ez balude, Txema, hemen azpin. Txema. Zorionak hitzaldiengatik. Eta igual gaur aukera eukiko zen duge pixkat kokatzeko nanogune gaur egun proiektuak munduan nola kokatzen zute zuen iharduera, zenba jende zaudete, pixkat nanoteknologia eta nanoak kontzeptua, pixkat esplikatu ezu, baina nanogune erreferentziko zentroa balin bada, zertara dedikatzen zute, nola antolatua dagoen, pixkat gestioa nola egite zute, pixkat divulgazio moduan. Mi esker. Horban, azango gizut, gutxi gura bera zeintzut diren jorratzen ditugun arloak, lehenengo. Lehen esan dudan bezala, nanoteknologia leku guztietan dago. Hau da, nanoteknologiak eragina izango du arlo guztietan, izango omen du arlo guztietan, hala pentsatzen dugu, eta aldi berean oso multidisciplinarra da. Lehen aipatu dizuet, hor jakintza klasikoen konvergentzia bat dago, ezta? Zientzia berri bat izango baliz bezala. Orduan oso zabala da. Eta guk ukitzen ditugu, zenbait arlo ezberdin, ukitzen ditugu zerbait elektronikarekin zerikusirik duena. Elektronika, memoria, gaur egun informazio teknologiak esaten dena. Hor badukagu talde bat, horretan dabilena. Tresneria, hau da, mikroskopiak ere jorratzen ditugu, era teknika ezberdinekin, hau da, materia eskala horretan ikuste ahalbidez duten tresnak. Gero badugu autoantolaketa azaldu dizuet, esan dizuet, naturaren oinarrizko propietatea dela, izaki bizidunetan berez gauzatzen dena,
Eta hortik ere hori arlo oso garrantzitsu bat da, oso garrantzitsua da, gehiago kimika dago gehiago horren inguruan, horretan ere badaukagu talde bat. Nanomedikuntzan eragina izan dezakeena ere bai, nanobioteknologia, esaten zaio horri. Hor, nanoeskalako sistemak erabiltzen dira nanomedikuntzak erabilgarriak izan daitezkeenak, diagnostikoan esate baterako. Eta oro har nanogailuak, hau da, maila honetako dispositiboak fabrikatzea. Ordan ditugun taldea momentu honetan 5 dira, bata da informazioen teknologiak, bestea da mikroskopiak, optikaren aldetik gehiago, bestea autoantolakuntza, nanobioteknologia eta dispositiboen fabrikazioa. Oso zabala da, baina gu saiatu gara, naiz eta arloak oso zabalak izan, behintzat haien arteko mugak edo haien arteko arlo komunak egotea, hau da, talde ezberdinen arteko interesak nonbait konbergitzeko modukoak izatea. Eta, talde bakoitzean, non gauden munduan saiatzen gara, munduan onenen artean egotea. Onenen artean egotea eskara egongo nanoteknologia arlo guztietan, baina behintzat gure taldeak arlo horietan, haiei dagozkien arloetan, egon nahi dugu haiek egotea munduan, haien arloan, onenen artean. Eta orduan hori izan zen taldeak martxan jartzeko lehenengo agindua. Aurkitzea onenen aurtean dauden lantalde buruak eta horren inguruan taldeak sortzea. Taldeak independenteak ez direnak, nahiz eta oso zabala izan, taldeak haien artean mugak izan behar ditu. Eta ez dakit bandik zer gehiago, hori da kitxugura geraiten dena, baina. Zientzialerak aurkitzeko eta behar dituzuenean da, mundu mailan erraz egiten zaizue, behar dituzuenetarako edo? Zientzialerik aurkitzea? Bai. Hemen taldeak eta zaterako sortzeko? Uste hemen talde buruetako bat dagoela, lehen behintzat ikusi dut esan beharko luke berakia zelan. Ez da erraza. Pentsatzen dut konbentzitu behar ditugula, ona etorri nahi izan duten edo nahi duten ikerlariak konbentzitu behar ditugu hemen proiektu sendoa, martxan jartzen ari garela, baditugula inguruan sendoak diren proiektuak, erakutsi behar dugu gauzak egiten dakigula, eta bitartekoak ere izango dituztela, haiek puntan edo haiek lehen mailan egon alizateko. Lehen mailan egoteko behar dira burmuinek eta behar da esperientzia, behar dira kontaktuan eta behar dira bitartekoak. Eta bitartekoak ere jarri behar izan ditugu. Bitartekoak batez ere baldintzen aldetik, baldintza ekipamenduaren eta ekipamendu hori martxan jartzea ahalbidetuko duen egoitza bat da izan erakutze edo aurkeztu behar izan duguna. Markatu, nik beste galdera bat badet. Lehen aipatu duzu LHC-arekin hemen. Hori, lehen aipatu duzu LHC-arekin lortu dela teleelektronbol bateko energia. Baina nik dakidan arte, agian oker nabil, baina elektronbol bat dira 10⁻⁻⁰ joule. Eta nik egunero jaten ditu 500 kilojoule. Nola zal daiteke hori izatea energia handiena?
Bueno, hori da, hemen bi protoiren arteko talka gertatzen ari da. Hori da protoi bakar batek lortzen duen energia. Orduan, protoi bakar batek 3,5 elektronvolteko energia du esperimentu honetan, eta hori inoiz lortu den energiarik altuena da. Protoi bakar bat. Zuk protoi asko dituzu zure gorputzean. Orduan, hori ze dago, bai, hori galdera hona da hori. Eskerrik asko. Zerbait gehiago? Norbait gehiago? Bueno, bukatzeko bali bada, iragarri nahi dizuet, kutxa ikasgaiak sorta honek jarraituko duela ostegunetan, datorren ostegunean Fernando Kosio izango dugu, maiatzaren eta 7an, eta gonbidatuta zaudete bertara etorrita hemen disfrutatzera. Nik bihotzez eman dizkiot eskerrak Jose Mari Pitarkeri, gaur eman digun hitzaldi honengatik, eskerrak kutxaren izenean, Txema, eskerrak ere zuei, etorri zaretelako, eta hurrengora arte. Aio.